Torre bilela. Enparantza zeharkatu eta biletarren dorretxea ikusten da. Mungiako irizaharrean, 19. mendean jauregi bihurtu zena. Gaur, bertan daude udal liburutegia, mediateka, zine aretoa eta erakusketa aretoa. Esteban Urkiaga Basaras, Lauaxeta, olerkariaren omenezko erakusketa iraunkorra ere bertan dago. 1376an, Uribeko Merinaldeko nekazariek, Bizkaiko jaunari zenbait hiribildu sortzeko eskaera egin zioten. Era horretan, zenbait leku seguru, arresiz babestuak nahi zituzten, alderdien arteko liskar bortitzen aurrean babesa emango zietenak. Jaunak baiezkoa eman zien eta Larrabetzu, Errigoiti eta Mungia sortu zituen, eta nekazari asko hiri horietara bildu ziren. Hiribildu horiek, gainera, merkataritza eta artisautza gune biziak ziren. Hortaz, borrokan ari ziren alderdiek ere begiz jo zituzten. Bertan finkatu beharra zeukaten eurek ere, jarduera ekonomiko horiek ere euren kontrolpean izateko. Mungiaren kasuan, biletarrak kokatu ziren irigunean, Arresiaz barne aldera. Euren izen bereko auzokoak ziren sortzez, herrigunetik pare bat kilometrora, eta 1380erako jadanik han bizi ziren. Hirian, euren etxea eraikitzeko aukeratu zuten Orubea, berriz, hiriko onentsuenetakoa zen. Eremu zabal bat, Bilbotik zetorren galtzara sartzen zeneko atariaren gainean. Bialdetatik ibaiak babesten zuen, berezko babes hobia eginez. Hiriko gainerako eraikinetatik aldendu antzean zegoen eta horrek, defentsarako erraztasuna ematen zion. Gernikako arbola zaharraren kimu berri bat, aspaldiko zuaitz sakratuen eta Euskal Herriaren askatasunaren simbolo, antxe dago jarrita, gazteluaren ondoan.